eta inguruko lagun guztiei 2015ko festa hauetan primeran pasatzea opa dizuegu. Asteartetik hasi eta igandera arte kolorez beteko dugu herria. Piztu egingo dugu, alaitu! Ondo merezitako festa hauek gure egingo ditugu. Merezi dugulako. Aupa Zabaletako festan, aupa Teresa Sorgina, eta nola ez, aupa Zabaleta. Bueno, hau izan da urtengo pregoia, nobedade bezala indigu, sekula ez ginen inda, oso jodiak gara. Nere lanetan beste pregoia botako deto hain da. Xorian abestiakin, jekin naiz nik gaur goizian, histori bat kontatu nau, xoriak nei belarrian, esan ez bisita edar bat, dezute Zabaletaldian, Sorgina etorriko baita, erretzartuta azpian, aspalditi maitatzen du, Zabaletako tokian, eta batei zabaltzen du, nondu guzti notizia, Zabaletako festake, obenak mundu guzia. Bueno, hemendik igande arte, oaldik egatze dira egun batzuk, Ekuadorra txikilla pasa dut, aber ondo pasatzen dugu, egualdiaren iko segurua daukat.